Kirol errutina bat prestatu dizuet etxean zaudeten egun hauek ez aspertzeko eta sedentarismoa ekiditzeko. Hasteko, oreka lantzeko ariketa bat egingo dugu. Besoak igoko ditugu eta oin bakarra lurretik aldentzen joango gara enborra kontrako aldera eramaten dugun bitartean. Gutxinaka, erdigunera itzuliko gara. Arreta guztia sabelaldea fuerte jartzen ipini eta zoruan jarrita daukasun hanka fuerte jartzen ere. Oinatzekin lurra apur bat sakatuz. Hurrengo ariketarako, eskuak herrian ipiniko ditugu. Belauna gora eraman eta jarraian atzera luzatuta. Belauna igo eta atzera eraman. Belauna igo eta atzera eraman. 7 edo 8 errepikapen egingo ditugu hanka bakoitzarekin. Orain lurrean eseriko gara, hanka kapur bat zabalik jarrita. Alde batera botako ditugu belaunak astiro eta gero bestera. Astiro alde batera eta gero bestera. 8 errepikapen egingo ditugu alde bakoitzeko. Jarraitzeko 4 hankan jarriko gara. Hanka luzatu eta albo batera eramango dugu. Atzera eraman eta albo batera. Atzera eraman. Beti lurra ukitzen. 8 alde batera eta beste 8 bestera. Orain, ipurdia atera eta ipurdia izkutatuko dugu. Zilborra begiratzen dudan bitartean eta bizkarra tolestuta dudala. Bizkarre zurra luzatzen dut. Ipurdia izkutatu eta bizkarra tolestu. Berriro ere astiro. Bizkarre zurra luzatzen dut. Horrela gaudela, belaunak elkarren gandik apur bat aldenduko ditugu. Besoak luzatu eta alde batera eramango ditugu. Erdigunera itzuliko dira eta gero kontrako aldera. Saiatu beti ipurdiaren pisua orpoetan uzten. Amaitzeko gutxinaka zutunduko gara. Pausu bat aurrera emanda, atzeko hankapur bat jaitsiko dugu eta lurraren kontra indarra eginez gora egingo dugu berriro. Pausu bat aurrera, hanka jaitsi eta lurra sakatu, pausu bat aurrera, hanka jaitsi eta lurra sakatu. 8 errepikapen hanka bakoitzeko. Espero dut zuen gustokoa izatea.